Eguerdion, ongi etorriak. Gizabizitzaren egiazko balioa ikasi nahiez, otoitzaldi honetara bildu zeraten hoi, eta Segura Irratiaren bidez egunero jaunaren mailan inguruan biltzen zeraten lagun eta fededun hoi, ongi etorri maitekorra. Gizaki batek bere bizia besteen onerako eman duela ez da egunero entzuten notizia. Era askotara lapurtu dezakegu lagun urkoaren bizitza. Gerrak, zapalketak, esplotazioak, gaizki esanak, bazterketak. Hala ere badira gizaki leial eta bihotz haundikoak, euren bizitza besteen zerbitzuan jartzen saiatzen direnak. Jesusen bizikerak ematen dio zentzu sakona gure bizikerari. Azkeneraino ematen den maitasuna da oinarrizko jokaera. Bere bizia bestei on eginez bizi duenak betirako irabazten duela esan zigun Jesusek. Jesusi gertatu zitzaiona erakutsiko zaigu nekaldiko misterioan. Ausartuko algera Jesusi bere bidean laguntzen. Triunfalismo arroa gauza bat da. Balio ezaren konplexua beste bat. Jesusen jarrera erruki horrak itxaropena sortzen digu. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senide maiteok, Eliza guztiarekin batean bildu gera gaur jaunaren pazko misterioari hasiera emateko. Gu salbatzeko egin duen sarrera horren oroipena ospa dezagun fedez eta maitasunez. Eta jarrai diezaiogun eta lagundu gure jaunari haren gurutzean bat eginda. Haren piztuera eta bizian ere bat egin dezagun. Egin dezagun otoitz. Jainko ahalguzti du beti erekoa, bedeinka itzatzu erramoa darrauek, eta egizu Kristo gure erregeri goraka eta kantari jarraitzen diogunok, beronen bidez betiko Jerusalena iritsi gaitezela. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintzat zuri. Jerusalena hurbildu eta Olio mendi ondoan, Betfagera iritsi zirenean, Jesusek bere bi ikasle bidali zituen esanez. Bazte aurreko auzo hortara, eta berehala aurkituk zue asto bat lotuta bere umearekin. Askatu eta ekarrez ez. Esaten badizue erantzun, jaunak behar ditu eta berehala itzuliko dizkizu. Guztia hau gertatu zen profetak esana bete zedin. Alabari, horra nun datorkizun zure erregea, apal-apal, asto gainean eserita, asto zamari batena umearen gainean. Ziren ikasleak eta egin zuten Jesusek agindu ziena. Ekarri zituzten astoa eta astakumea, eta beren estalkiz txalmatu zituztenean, gainean jarri zen Jesus.
Jendetzak bere soin gainekoak bidean zabaltzen zizkion. Beste batzuek zuhaitzadarrak ebaki eta bidean botatzen zituzten. Eta aurretik eta ondoren zikoazenek honela zioten oihuka: Osana Daviden semeari, bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena. Osana goiko goikoari. Jesus Jerusalenen sartu zela, herri guztiak harri. Nor dugu hau? Berarekin zetorren jendeak berriz honela. Hau Jesus profeta da, Galileako Nazaretarra. Jaunak esana: Eskerrak zuri, Jauna. Jesus goretsi zuten jendearen antzera, lagun diezaiokun guk ere Jaunari pozez kantari. Kristo gure errege kantatuko dugu. Kristo gure errege, adora dezagun, zenun lurren jabe, aitortu dezagun. Fede bizi baten, egin dezagun otoitz. Jainko ahal guzti du beti erekoa. Gizon emakume guztiei apaltasun bidea erakusteko, gure salbatzailea gizon egitea nahi izan zenuen. Iguzu arren, haren ekaldiko irakaspenak gogoan arditzagula, harekin batera biztu gaitezen. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Egiazko zerbitzariak berak erakutsiko digu eman zaion eginkizuna. Ez diet aurpegia saiestuko irainei, eta badakit ez naizela lotsagarri geldituko, esango digu Isaías profetak. Siervos de Dios son todos los que sufren, y Dios está
en el sufrimiento con todos los que sufren, suscitando esperanza. Escuchemos al profeta Isaías. Isaías profetaren liburutik. Jainko jaunak hitz egiteko trebatu nau. Bihotz eroriei adore hitza esateko. Goizero dit belarria ernearazten. Ikasle onak bezala entzun dezadan. Jainko jaunak belarria ireki dit, eta nik ez diot aurka egin, esatzera jo. Bizkarra eskaini nien jotzen nindutenei. Masaiak bizarretik tiraka ari zitzaizkidanei. Ez nien aurpegia saiestu irainei eta listuei. Jauna dut laguntzaile. Horregatik ez naiz kikildu. Horregatik gogortu dut aurpegia, arkaitza bezala. Bai dakit, ez naizela lotsagarri gertatuko. Jaunak esana Zuri jauna, nire jainkoa non zaudezu, nola eskutik utzi nauzu. denok. Nire jainkoa non zaudezu, nola eskutik utzi nauzu. Ikusten nautenek burla egiten didate, keinuka eta zeinuka. Jaunaren gana jodu libra dezala bada, salba dezala hainbeste maite badu. Nire jainkoa non zaudezu, nola eskutik utzi nauzu. Gaizkile taldeak inguratu nau, zakur tropelak erdigan hartu. Esku oina zulatu dizkidate, ezur eta zal gelditu naiz. Nire jainkoa non zaudezu, nola eskutik utzi nauzu. Jainkoak erabili zezaken bere indarra eta ahalmena gizakia salbatzeko, baina gizonaren egoera bera bizi nahiago izan zuen, barru-barrutik gizakia osatzeko eta sendatzeko. Los cristianos deben comenzar por compartir la tragedia para colaborar eficazmente en la lucha liberadora, dirá San Pablo a los filipenses. San Paulo apostoluak Filipoarrei egindako gutunetik. Kristo Jesusek, jainkoaren izaera bereko izanik, ez zion gogor eutsi jainkozko bere mailari. Bestela baizik, zegokion aintza utzi eta esklabo izaera hartu zuen, gizakien antzeko eginez. Eta gizaki bezala agertuz, apaldu egin zuen bere burua, menpeko eginez heriotzaraino, gurutzean hiltzeraino. Horregatik, denen gainetik goratu zuen jainkoak,
eta izen guztietan bikainena eman zion. Jesusen izenaren omenez, denen belaunak makur daitezen, zeruan, lurrean eta lurpean, eta mingain guztiek aitor dezaten Jesu Kristo dela jauna, jainko aitaren aintzarat. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Jesusen nekaldiaren lehenengo pausoa ez da bere ahalmen handien erakusketa. Heriotzaraino nahigabetzen hasi zen eta larritzen. Otoitzaldi luzearen ondoren onartu zuen bere aitaren borondatea. Gertaera hori entzungo dugu orain evangelioa irakurtzean. jauna mintzabekin, betorkin nineuri zeuk esanik, zure itza jaso nahi dut nik, jainkoz nadin gerta txertatu. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren nekaldia San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan afaltzen ari zirela ogia hartu zuen Jesusek eta bedinkazioa esan ondoren zatitu eta ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, jan, hau nire gorputza da. Gero, kopa hartu eta esker honeko otoitza egin ondoren, eman egin zien esanez. Edan guztiok honetatik, hau nire odola baita, itunaren odola, pekatuak barkatzeko askoren alde isuriko dena. Ara zer diotsu edan. Hemendik aurrera ez dut gehiago ardo honetatik edango. Neure aitaren erreinuan zuekin ardo berria edango dudan eguna arte. Goratzarrea kantatu ondoren, Oriamendira abiatu ziren. Jesusek esan zien. Gaur gauean zuen guztion sinismenak huts egingo du, ni naizela eta, honela baitago idatzirik liburu santuan. Joko dut hartzaia eta hartaldeko ardiak sakabanatu egingo dira. Baina ni piztu ondoren aurretik joango natzaizue Galileara. Pedro esan zion. Beste guztien sinesmenak huts egiten badu ere, nireak inolare ez. Benetan diotsut, gaur gauean bertan oilarrak jo baino lehen 3 aldiz ukatuko nauzu. Zurekin hil behar badut ere, ez zaitut inola ere ukatuko. Eta gauza bera zioten
ikasle guztiek. Kristorekin hileta, berarekin bizi. Kristorekin sufrituz, berarekin errege. Berarekin errege. Jesus bere ikasleekin Getsemani zeritzan landa batera iritsi zen eta esan zien. Zaudete hemen, ni ara otoitz egitera noan bitartean. Pedro eta Zebedeoren bi semeak eraman zituen berekin. Tristura eta larria sentitzen hasi zen eta esan zien. Hiltzeko zoria nago tristuraz, gelditu hemen eta zaudete erne nirekin batean. Eta aurreraxiago joagnik, auspez erori zen eta otoitz egin zuen, esanez. Ene aita, albada urrunezazun igandik edari mingo txau, baina ez bedi egin nik nahi bezala, zuk nahi bezala baizik. Ikaslengana joan eta lotan aurkitu zituen. Pedrok esan zion. Beraz, ordubete ere ezin izan zarete nirekin erne egon, zaudete erne eta egin otoitz, tentaldian erorrez zaitezten. Gogoz kartxu izan arren, ahula baita gizakia. Bigarren aldiz aldendu eta otoitz egin zuen, esanez. Ene aita, edari mingo txau nahita ez egadan behar badut, egin bedi zure nahia. Eta berriro itzulirik lo aurkitu zituen, begiak astun bai zituzten. Haiek utzirik berriz ere aldendu eta hirugarren aldiz otoitz egin zuen, lehenengo hitzak berriro esanez. Ondoren ikasleengana joan zen eta esan zien. Egin lo eta hartu atseden. Ara, iritsi da ordua, gizonaren semea bekatarien esku utzia izateko. Jaiki, guazen, hurbil da salduko nauena. Jesusek hizketan ari zela, han azaldu zen Judas, 12 bat. Gizon multzo haundi bat zetorreenarekin, ezpata eta makilak eskuetan, apaizburu eta herriko zaharrek bidalirik. Saltzaileak seinale hau jarria zien. Nik musu emango diodana, uraxe da, atxilotu ezazue. Berehala Jesusen gana hurbildu eta esan zion. Agur, maixu. Eta musu eman zion. Jesusek esan zion. Adiskide, egizu egitekoa. Orduan besteek Jesusen gana hurbildurik, heldu eta atxilotu egin zuten. Jesusekin zeudenetako batek ezpata atera, morroia jo eta belarria moztu zion. Jesusek esan zion. Itzuli ezpata bere lekura. Ezpata darabilena, ezpata zilgo da. Zer uste duzu? Ezin diodala neure aitari dei egin laguntza eske? 12 aingeru talde eta gehiago ipiniko lituzke berehala nire esku. Baina nola beteko lirateke orduan liburu santuak honela gertatu behar duela baitiote. Une hartan Jesusek jendeari esan zion. Lapur baten bila bezalaxe etorri zarete, ezpata eta makilekin ni harrapatzera. Egunero esertzen nintzen tenpluan irakasten, eta ez ninduzuen atxilotu. Baina hau guztia profetek idatzia bete dadin gertatu da.
Orduan ikasle guztiek Jesus utzi eta ihes egin zuten. Eserita entzungo dugu gainerakoa. Pedro kanpoan eseria zegoen, patioan. Neskame batek ondoratu eta esan zion. Zu ere, Jesus Galilearrekin ibilio izinen. Baina hark guztien aurrean ukatu zuen. Hau Jesus Nazaretarrarekin ibilio izen. Ate ondoan irten eta beste neskame batek ikusi eta han zeudenei esan zien. Hau Jesus Nazaretarrarekin ibilio izen. Pedrok berriro ukatu zuen, zin eginez. Ez dut ezagutzen gizon hori. Geroxeago, han zeudenek hurbildurik Pedrori esan zioten. Bai, zu ere horietakoa zara. Hizkeran ezagun duzu. Orduan, Pedro biraoka eta maldizioka hasi zen. Ez dut ezagutzen gizon hori. Une hartan oilarrak jo zuen. Gogoratu zitzaion Pedrori Jesusek esana. Oilarra jo baino lehen, 3 aldiz ukatuko nauzu. Eta kanpora irtenik negarrari eman zion saminki. Kantua, Jesus gure jaun maite. Jesus gure jaun maite, amodiotsua, damutuko guztiok, zu nahi gabe. Jesus gobernariaren aurrean aurkeztu zuten. Gobernariak galdetu zion. Zu alzara juduen erregea. Zeu diozu. Apaizburuak eta zaharrek salaketa asko egiten zuten haren aurka, baina hark ez zuen ezer erantzuten. Pilatok esan zion. Ez alduzu entzuten zenbat gauza ateratzen duten zure kontra? Eta ez baitzion salakuntza bati ere erantzunik eman, erabat larriturik gelditu zen gobernaria. Pasko jaiera preso bat askatu ohi zuen gobernariak, herriak nahi zuena. Bazen orduan preso sonatu bat, Barrabas zeritzana. Beraz jendea bildu zenean, Pilatok galdetu zion. Nor nahi duzue askatzea, Barrabas
ala Jesus, Mesias delakoa. Ongi baitzekien bakoitzakeriaz emana ziotela Jesusi. Ez egin ezer errugabe honi, asko sufritu dut bart ametsetan hori dela eta. Apaizburuak eta zaharrek jendea berotu zuten, Barrabasen eskakizuna eta Jesusen heriotza eskazitzaten. Gobernariak berriro galdetu zion. Bietako zein nahi duzue askatzea? Barrabas. Pilatok esan zien, eta zer egin behar dut Jesusekin, Mesias delakoarekin? Josi gurutzean. Zer oker egin du bada? Haiek gero eta deiadar handiagoz. Josi gurutzean. Pilatok dena alferrik zela eta gainera iskanbila sortzera zioala ikusirik, ura hartu eta eskuak garbitu zituen jendearen aurrean esanez. Ez naiz gizon honen heriotzaren erantzule. Zeuek ikusi. Herri osoak erantzun zuen. Gu eta gure ondorengoak egiten gara horren heriotzaren erantzule. Orduan, Barrabas askatu zien eta Jesus zigortzera eraman ondoren haien eskuetan ernean eman zuten eta gurutziltzatu zezaten eraman. Gobernariaren soldadue Jesus jauregira eraman zuten eta judari taldeko denak bildu zituzten haren inguruan. Soinekoak erantzi zizkioten eta purpurazko kapa batez jantzi zuten. Arantzaz egindako koroia ezarri zioten buruan eta kainabera eskuan eta aurrean belaunikaturik iseka egiten zioten esanez. Agur, juduen erregea. Listua botatzen zioten eta kainabera kendurik buruan jotzen zioten. Nahiko iseka egin ondoren, kapa erantzi eta bere soinekoak jarri zizkioten. Gero, gurutzean josteko eraman zuten. Adoratzen zaitugu Kristo, ta bedenkatzen zaitugu, zure gurutzez mundua, erosi zenuelako. Adoratzen zaitugu Kristo, ta bedenkatzen zaitugu, zure gurutzez mundua, erosi zenuelako. Ateratzean, Zireneko gizon bat aurkitu zuten, Simon zeritzana, eta Jesusen gurutzea eramatera behartu zuten. Golgota izenean tokira iritsi zirenean, Golgota buruezur esan nahi du, behazunez nahasitako ardoa eman zioten, edatera. Jesusek dastatu bai, baina ez zuen edan nahi izan. Gurutzean josi ondoren, soldaduek Jesusen jantziak banatu egin zituzten zotz eginez. Eta han gelditu ziren eserita zaintzen buruaren
Gainera aldean, kondenaren arrazoiak josi zituzten, idatzita. Hau, Jesus da, juduen erregea. Bi lapur giltzatu zituzten Jesusekin batera, bata eskuinean eta bestea ezkerrean. Handik igarotzen zirenak irain egiten zioten Jesusi, buruari eraginez eta esanez. Santutegia desegin eta 3 egunean berriro eraikiko omenuen horrek, salba ezak eure burua, jainkoaren seme baldin baiz, jaitsi adi gurutzetik. Era berean, apaizburu, legemaizu eta zaharrek ere irri egiten zioten esanez. Besteak salbatu dizkik eta bere burua ezin salbatu. Israelgo erregea omenduk, jaitsi dadila orain gurutzetik eta sinetsiko diagu beragan. Jainkoagan jarriadik uste ona, libra dezala orain maite baldin badu. Etzian ba esaten jainkoaren semea zela. Oroa berarekin, gurutzean josiak zeuden lapurrek ere irain egiten zioten. Eguerdetik 3 arte ilundu egin zuen lurbira osoan. 3 inguruan Jesusen oihua handiz esan zuen. Eli, Eli, leba sabaktani. Ene jainko, zergatik utzi nauzu. Hau entzutean, bertan zeuden batzuek esan zuten. Eliasi deika ariduk. Eta berehala, haietako batek, lasterka belaki bat hartzera joan, ozpinetan busti eta kainabera bati muturrean erantziz edatera eman zion. Beste ordea zioten. Egon, ea datorkion Elias salbatzera. Baita Jesusek berriro deiadar handia eraginez, azker arnasa eman zuen. Orain, belaunika jartzen gera, adorazio moduan. Orain, zutik. Eta horra, santutegiko oiala erdi-zerdi urratu zen, goitik beheraino. Lurrikara izan zen eta arkaitzak zartatu egin ziren, hilobiak zabaldu eta hilik zeuden santu asko piztu egin ziren. Hilobietatik irten eta Jesus piztu ondoren, hiri santuan sartu ziren eta jende askori agertu zitzaiekio. Lurrikara eta gertakari guztiok ikustean, erromatar euntariak eta arekin Jesus zaintzen zeuden besteek, beldurrak jota esan zuen. Zinez, jainkoaren semea zen hau. Bazirenan emakume asko ere, urrutitik begira Jesusi jarraituz Galileatik etorriak ziren. Beraren zerbitzari haien artean Magdalako Maria, Santiago eta Joseren ama Maria eta Zebedeoren semeen alaba. Ilunabarrean, Jose zeritzan Arimateako gizon aberats bat etorri zen, Jesusen ikaslea. Pilato gana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Pilatok emateko agindu zuen,
Josek gorpua harturik izara garbi batean bildu zuen eta haitzean zulatutako hilobi berri batean ezarri. Gero, harri handi bat irauliz, hilobiko sarrera itxi eta joan egin zen. Magdalako Maria eta beste Maria hilobi aurrean eserita zeuden. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Zuzera gure poza, goruz salbazalea. Zuzera gure poza, goruz salbazalea. Jesusen pasioa entzun ondoren, geure fedea indartu nahirik, geure sinismenaren aitormena egingo dugu, denok esanez. Sinisten dut Jainko aita ahal guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Ane Maria Birjinagandik jaiotzena. Ponzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta opiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita ahal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Guregatik, gurutzean hilden Jesusengan sinetxiz, otoitz egin dezagun geure alde eta gizon emakume guztien alde. Eskadi ezaiogun maitasuna eta errukia guztiontzat. Kyrie eleison, Gizon emakume guztien bihotzetan hazi daitezen maitasunezko, barkaziozko eta onginaizko sentipenak. Kyrie eleison, Jesu Kristoren nekaldiaren indarrak Eliza berri dezan eta behar zuen eta zokoratuen zerbitzari egin. Kyrie eleison, Euskal Herrian biziden Kristau elkarteak bere bihotz berritzearen emaitza bezala gurutzeko Paskoaren askatasuna jaso dezan. Kyrie eleison, Sufritzen ari diren guztien alde. Bakardadean sufritzen ari diren persona eta gaixoen alde. Gerra bizi duten herrien alde. Beren sufrimenduan Jesusen hurbiltasuna senti dezaten, gertuan dituztenen solidaritateaz.
Kyrie eleison. Jaunaren nekaldi eta piztuera ospatzeak gure kristau izatea sakondu eta indartu diezagun. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Jaunona, entzun zure herriaren otoitza, eta salba ezazu Jesukristoren ekaldiaz. Bera bitarteko hartuta eskatzen dizugu, bera baita garaile bere maitasunaz gizaldi eta gizaldietan. Amen. Hor jaunaren ezaugarri, hor guruzea dirdaidu, bizia denak horili, bizi berri eman zigu. Guk egin jobenen ziztak, bihotza zion agertu, hoben hauek garbitzeko, urodola isuridu. Errege jantzi gorriaz, ederturiko zuaiza, gorpuz santu hau hartzeko, zuaiz guztietan hauta. Dobatxu zu besoetan, baituzu gure bizia, infernuari diozu, kendu bere dunsaria. Guruz ez du poz bakarra, pasio aldi honetan, gehitu zintzoen grazia, gaitzak kendu gaiztoen da. Senideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren opari hau jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakiak salbatzeko. Jauna, zure semearen nekaldiari esker, betorkigula ester zure barkamena. Eta zure bihotz onberaz, emaguzu haren sakrifizio bakarrari esker, zeure errukia, geure egintzegatik merezi ez badugu ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunak dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen,
egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, bekatu gabea izanik, bekatariengatik onartu zuen ekaldia, eta errugabe izan arren, gaizkile bezala gaitzetsi zuten. Bere heriotzaz garbitu ditu gure pekatuak, eta bere piztueraz salbamena lortu digu. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean goresten zaitugu poz batean kantari. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna, zeru lurra beterik alza, zure distira, Osana, zeruko jeneta, bedekatua jaunaren izenean datorrena. Osana, zeruko jeneta. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek, zaure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, zure gurutzen tapiztuera, munduaren salbatzaile zarena, salbagaitzazu, Jesus jauna. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu zuri eskerrak emanez, aldarean zaure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Leon gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza osatzen dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere.
harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta arek erakutsi bezala, esan dezaiogun denok. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, egun honetako bila, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu uzitete adaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Jauna, atera gaitzatzu gaitz guztietatik. Eman guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiogun bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukin jauna, Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. errukin jauna, Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Hona hemen, jaungoikoaren bildotxa. Munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak gu jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina esatzu izbat eta esatatu.
Ogi ardoak fedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Kanta dezagun. Ogi ardoa fedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Maitatu gintuela berak gurutzea. Maitasun hutsa da gure jangoikoa, benetan maitasun neurri gabekoa, guregatik semea galtzera jokoa, horra gizona orain jainko mailakoa. Ogi ardoak fedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Maitatu gintuela berak gurutzea. Aitak bidali du Jesus gurutzera, beragan botatu gizonon galera, horrenako hurbilduz aitaren aldera, lehengo gizon galdu orain zenbegera. Ogi ardoak fedez guregan hartzean, jauna bera hasten da gure bihotzean. Oroitezagun maitatu gintuela berak gurutzea. Horra Jesus ja